Bai, entzute gaituzu Intza? Bai, Bai, guk ere baizu. eguerdion edo egunon, bai. Mila esker, ez dakit hasiko naiz, ez dut Bai, oso ongi entzuten, bai, guk zu Zuk erran, entzuten zaituztu. bukatzen. Entzuten zitu, bai, Ados. nahi duzunean. Bai, bueno, egunon, entzun ditut pixkat zuen aurreko izlarien gogoetak eta, bueno, oso interesgarria da. Arrunte beste zerbait aipatuko dut. Izan ere, bueno, badaia 3 urte edo ari garela hausnarketa prozesu batean, zehazkan, oro har, bigarren zikloan erran dezagun, eta pixkat hori azalduko dizuet, edo galdetu zait hori azaltzea. Menturaz, sobera zehatza izango da, ikusi dut aintzineko zer egin duten, baina, bueno, saiatuko naiz pixka bat edo egokitzen. Ara, beraz, bueno, gu kezka batetik abiatu ginen, izan ere, egoera soziolinguistikoari begiratzen badiogu, beti naiz eta botella erdi betea begiratzea gustatzen zaigun, edo behar dugun, nire ustez aintzinerat egiteko, egia da, itzalune eta ahulune agerikoak ditugula Ipar Euskal Herrian, Euskarari doakionez, eta ez bakarrik, soziologikoki ere eta sozioekonomikoki ere begiratzen badugu, bilakaera bat gertatzen da, eta, ohartzen ginen, horrek ere eragina zuela noski gure proiektuan, menturaz ez dut oso ongi zehaztu, ni beraz Euskara erakaslea naiz Bernat Etxepare Lizeoan, eta Bernat Etxepare Lizeoa da Sehaska ikastolen elkarteko, Sehaskako lizeo bakarra, bai? Eta behar bada zehazteko ere lizeoa deitzen dugu DBH lau, hegoaldeko DBH lau, batxiller bat eta bi mailak hartzen dituen zikloa da guretako. Ara, orduan, hori, abiatu ginen konstatazio bat eginez, eta horren arabera, buru belarri sartu ginen, Euskara ikasgaiaren programazioa eta berriz diseinatzen, urrats batzu eman ditugu, eta pixka bat hori azalduko dizuet. Ara, orduan, konstatazio soziolinguistikoa zoin da, lehenik erran behar dena da, argi utzi behar da, lege mailan frantses estatuan noski hizkuntza ofizial bakarra frantsesa izanik, gainontzeko hizkuntzak konsideratzen dituzte eskualde hizkuntzak, ados, eta ez dute neolako ofizialtasunik edo duten apurra erran dezagun ondarearen parte gisa konsideratua da lege mailan, eta horrek sekulako mugak sortzen dizkigu hainbat arlotan, eta beraz, konkretuki ikastolak eta sail elebidunak irekitzea eskola publikoetan, azkenean borondate politikoaren araberakoa da, eta errango nuke batez ere egiten dugun presioaren araberakoa dela. Eta bigarren mailan, beraz, hori, DBH lau, batxiller bat bi, guk deitzen dugu bigarrena, lehena eta terminala, Euskara adibidez bigarren hizkuntza gisa konsideratua da, nahi baitu, frantsesa dela frantses programetan, orokorki frantses hezkunde nazionalean, beraz, hizkuntza behikularra edo erran dezagun, irakaskuntza hizkuntza, eta gero badugu atzerriko lehen hizkuntza eta atzerriko bigarren hizkuntza, eta atzerriko hirugarren hizkuntza hautazkoa da. Gure kasuan, eskualde hizkuntzak izan kortxikarra edo alsaziara edo, euskara, gure kasuan, bigarren hizkuntzatzat jotzen da. Erran nahi baitu, lehen hizkuntzan, atzerriko lehen hizkuntzan inglesa edo gaztelera hartzen baldin badute, euskara bigarren hizkuntza horren ondotik doa, ebaluazio sistema osoan. Ara, orduan zer egiten dugu, noski, guk murgiltze ereduan zehazkan, murgiltze eredua diseinatu dugu eta bizi dugu, beraz, joko esparru ertsi hortan, eta, pixkat hori azalduko dizuet horrek ze mugak dituen, eta gero aldi berean guk hola bizi dugu, idekitzen digu ere beste esparru bat, nolabait ez gara ezagutuak, beraz egin dezagun gurea, eta orduan hortan ari gara, bai? Beraz, datu txiki batzu, Ipar Euskal Herrian, gazteak egiten baditugu, 10 gaztetarik 7 ez du neolako kontakturik hezkuntza sisteman euskararekin.
ez dakit ohartzen zarete, baina 10etik 7 ez du, edo 3 baizik ez du. Eta orduan lehen mailan LH-en adibidez, D ereduan murgiltze sisteman bai zehazkan eta bai eskola publiko eta pribatu giristinoetan erran nahi dut, 15% baizik ez da eskolatua. Orduan 10% zehazkan eta 5% gainontzeko ereduetan, orduan ohartzen zarete, beste guztiak ez direla murgiltze ereduan eskolatuak. B ereduan, erran dezagun, zuen B ereduan, 27% da. Ara, gero, kolegioan ikusten duzu jautsiko dela, D ereduan 9%, bai, guk hor ikasle batzuk galtzen ditugu besteak beste gure ereduak lanbide heziketarako eta oraindik ere hor euskaraz ez baitu dena garatua eta ikasle zonbait galtzen ditugu edo desente. Ara, eta gero lizeoan, gure kasuan, Etxepare lizeoa beraz 6% da. Gazte guztien 6% bakarrik biltzen dugu. Hori da, ara, gure irla txikia, eta pixkat perspektiba hartzeko. Ahatik, naiz eta demografia afera edo bilakaera ikusiz eskola guztiak txipitzen ari diren, zehazka handitzen doa, eta gaur egun 4.300 ikasle ditugu, 5 kolegioak dira, beraz, lizeo aintzineko zikloa biltzen dutenak, erran nahi baitu, hori, LH 6-tik DBH 3-rat doan zikloa da. Ordan 5 kolegio, azkena zenperen irekia, segurazki entzungo zenuten, eta beraz, lizeo bakarra Baionan kokatua dena, orduz, argazkia, ematen dut argazkia, PowerPointa pixkatxu guntzeko, ez baitan ere puntu azkarra, batez ere, oso fieg edo arro gara, zeren sekulan ez dugu olako lokal ederrik izan. Ni aurre 52 urte ditut eta ikasle hoia naiz, eta guk ez dugu ezagutu hori lokal txukunik edo ederrik, eta orduan, lizeoa da pixka bat horren adierazgarria, ez? Zehazkaren edo ikastolen bilakaeraren adierazgarri. Orduan, Etxepare lizeoan tsunami betean gira, duela 10 urte estrenatu genuen lizeo eder hori, eta 10 urtean 156 handitu gara, ez dakit kopurutan irudikatzen duzuen, gaur egun 526 ikasle ditugu, eta ez gara sartzen. Ez gara sartzen, jadanik baditugu aljekoak edo barrakoiak deitzen dituzuenak, gibeletik handitu dugu lizeoa, ez gara sartzen, orokorrean eta teknologikoan 455 ikasle ditugu, eta lanbide heziketa abiatu genuen duela 10 urte lizeo berriaren eraikinarekin batean. Horre dugu merkataritza saila eta gizarte animazio saila. Ara, eta argiki iaztik gogoeta prozesu eta, prozesu batean abiatua gara bestalde, beraz, ikusten duzu ez garela aspertzen, lizeo berria eraiki behar dugulako, 2 urte barne pentsatzen dugu, baina segurazki 2 urte barne izan beharko du, zeren ezin dugu garen tokian segitu. Beraz, horrek zerra nahi du, gerota ikasle gehiago, gerota famili eta noski zabalago, jendartean zabalago hartzen dugu, beraz, gaur egun gazten antxu erdiak ikasten du euskara ikastolan. Etzen hori realitatea duela 20 urte. Euskara gaitasuna apaltzen doa, hori, ez dizuet deus berririk errango, erabileran behitigoaz, ala ere, lizeoan erdiak baino gehiago errango nuke, aurtengo datuak pixkatu beak dira, euskara erabiltzen du, horren egiten modu naturalean, eta erreferentzia kulturalei buruz, hartzen gara, gero eta erreferentzia kultural dutela Euskal Herriari buruz, eta euskal literatura, eta bar, eta bar. Testuinguru soziolinguistikoa gero eta zailagoa da, argi da, datuak eta ere hor dira, eta gero eta zailtasun gehiago ditugu, gure proiektuari atxikitzeko, erran nahi baitu, euskaldun osoak eta aktiboak sortzeko. Eta aldi berean, atiko hartzen gara, zinez, eredu bakarra eta erreal bakarra euskaldunak sortzeko eta euskaraz bizitzeko murgiltze eredua dela. Deus kendu gabe eskola elebidunetan egiten duten lanari eta zinez beharrezkoa da hien lana, baina, konstatazioa uste dut aski erreala dela. Beraz, gure zalantzak zein
azken finean euskara gaitasunaz gain, pixkat urrunago begiratuta, zinez, gure buruari galde egiten digu ea gaur egun euskaldun kontziente eta euskaldun izateko atxikimendua eta motivazioa duten ikasleak sortzen ote ditugun edo ez den ote ditugun, eta horri garrantzia handia eman diogu. Hainitz begiratzen baitugu edo usu begiratu baitugu eta begiratu behar da erabilerari barkatu begiratu behar zaio, baina azken finean guk ere fokoa jarri nahi dugu autu afektibo eta autu aktibo hori beharrezkoa delako, azken finean ez baita naturala euskaraz bizitzea, beraz hori kontzientzia hori izan beharko dute ikasleek, beharko dugu denok, bai, autu hori egiteko, eta hortan ezin nahi ditugu, noski erabilerari ere begiratuz, baina fokoa zinez hortan jarriz, hori aski berria da, lehen usu berez egiten zen zerbait zen, ez, atxikimendu hori, edo gaur egun zinez kontuan hartu behar dugu gure programaziotan, eta gero beste galdera bat, zinez gure proiektua, zehaskako proiektua bera ere euskaratik kohesionatzen segitzen dugun, erran nahi baitu gurasoei begira, irakasleon artean, eta bar hori ere, tabu bat da, baina nik uste dut aipatu beharrekoa dela. Eta gero beste zerbait, badakit leku batzuetan tabua dela, baina guk oso argi ikusten dugu, euskaldun aktiboak eta autoafektiboa egingo duten euskaldunak baldin bagira, eta gu sartzen gira barnean, noski, bertan lan egiten eta bizigarenak, euskal komunitatea aintzat hartu behar dugula, eta euskal herriaren zentzu hori edo existitzen denaren kontzientzia aktiboa eta aktibo hori beharrezkoa dugula. Bai, izan ondarean, kulturan eta partekatzearen beharra eta partekatu nahiaren kontzientzia hori. Ara, beraz, euskara ikasgaian pixkat fokoa jarriko dugu, ez dakit denbora emango didan, baina, egingo dut aldutana. Ideia bat egin dezazuen argi dena da, ez da bat ere, zehaskak 84an, 1984an, eta gero 1984an hitzarmena egin zuen ezkunde, frantses estatuarekin, hor nolabait holako ezagupen bat eman zitzaion, bai, kontratupeko eskola gisa, eta trukeen zertzen, azken finean, frantses estatuak hartzen ditu irakasleen ordainketa bere gain hartzen du, baina zehaskak errespetatzen ditu programa ofizialak. Orduan, horrek ondorio bat du, izan da. Bai, ez da, azkenean gure murgiltze sistemaren araberako ezagupena duen ebaluaketako erenterik, inola ere, lehen erran dizuet, euskara bigarren hizkuntza konsideratua dela, eta konkretuki basoan ebaluatuak dira B1 mailan, euskaran, eta lanbide heziketan A2 mailan. Orduan, pasatzen dute azterketa bat, egin hori ebaluatzeko. Orduan, horrek noski olako eskizofrenia bat sortzen digu, zer da ezagutzen zaiguna, zer garagu, nola konposatzen dugu eremu hortan, eta zer egiten dugu. Noski, edukietan ere, euskarak ez du inolako zentralitaterik, besteak beste historian ez da, Euskal Herriko historia ikasten, ez bada borondate eta lekua egiten zaiolako, eta Euskal Herriko historiako irakasleek lekua egiten baitiote duten oren volumen hortan, baina argiki frantses historia, eta hortan Frantzia oso zentralista da, frantses historia erakasten da. Orduan, horrek zailtzen digu afera. Eta gero, noski guk gure eina da terminalean edo batxiller bian bederen ze bat eina eskuratu behar dutela gure ikasleek, eta lanbide heziketan B2 maila terminalean, eta orduan pasatzen ditugu kanpoko azterketak, izan hizkuntza eskola ofizialekoak edo ABEK diseinatzen dituen azterketak, eta iparraldean EPEK kudeatzen dituenak. Ara, orduan, fite-fite egingo dut, justu foko bat, berez ega prestatzen dugu, noski, eta sakon prestatzen dugu, badu alde baikorra, aitortu behar zaio, izan ere, ebaluazio sistema hortan, eta aspiratua den, azkenean euskararen estatus bat ematen zaiolako, zeren baso frantsesa pasatzen dute, eta orduan guk ere beste azterketa ofizial bat pasatzen dugunean, azkenean estatus bat ematen zaio euskarari, bai ikasleei begira, baina errango nuke bai gurasoei begira ere, eta hurbiletik segitzen dira
emaitzak, eta hori uste dute importantzia. Egak baditu jendartean defizitan dauden hainbat funtzio komunikatibo eta abar, pixkat hori prestatzen dira izan gutunak eta abar, eta horrek finkatzen du olako euskal errealitate edo euskaz bizitzeko errealitate bat hortara prestatzen ditugu, orduan hori noizbait posible izango denaren ilusio hori ere sortzen du ikasleekin. Aldiz, ezkorra da guretzatzen, ez da, bat ere egokia lizeoko adineko ikaslei begira, frogak galde egiten duten gaitasun kognitiboei begira eta bar. Gero, euskararen zuzentasuna orain arte gramatika ariketa esplizituak egiten dira, ez da hegoaldean bezala, iparraldean oraindik berriazketekin gabiltza, aurten kenduko dituzte, horrek suposatzen du prestaketa antzu esklusiboa egiten dela, eta beraz, beste euskarari lotuak zaizkion beste edukiak eta metodo gaitasunak eta bar, bigarren mailan uzten direla batzutan horri eusten diogulako egaren prestaketari, eta horrek zer ekartzen du, frantsesez lantzen baldin badira, frantsesez trebatzen direla metodo gaitasun horietan. Orduan, hori ikusiz, gure hausnarketa zen, benetan zein da gure helburua, ez? Guk ikusten baldin badugu ikastola herrigintza hezkuntza proiektu gisa, azkenean, noiz partekatuko dira gure ikasleekin, metodoak, ez, beste metodoak, frantsesez landuko dituzten metodoak, edo historian landuko dituzten metodoak, baina nolaz eta ez dut aski azpimarratu euskararen egoera dela eta azterketa guztiak frantsesez pasatu behar baitituzte, naiz eta prestaketa euskaraz egin, historiako azterketa frantsesez pasatu beharko dute. Orduan, ororen buru beti frantsesak gain hartzen du eta haien heziketa kognitiboan sekulako eragina du. Oso metodo interesgarriak ditu, adibidez historian eta frantseseko gaietan, gero aztertuko dugu pixkat hurbilagotik, adibidez sintesia, konposizioa eta disertazioa, badakit hegoaldean ez direla sobera ezagutzen, baina metodo horiek euskaran ez baditugu lantzen edo euskaraz ez baditugu lantzen, arazo bat sortzen digu. Eta gero, egia da frantses sisteman pedagogian problematika edo problematizatzea asko egiten dela, eta hori oso interesgarria da espiritu kritikoa eta hausnarketa bultzatzeko, eta noski argudiak eta egituratzen ikasteko. Hori euskaraz egiten ez badugu, egako idazlanetan egiten da, baina argudio idazlanetan ez da bat ere berreinekoa, kontuan hartu gero errango duan bezala frantsese azterketan basoan 4 orduko azterketa dutela eta historian 3 orduko azterketa dutela idatzian. Orduan, hein horren araberako ekoizpenak egiten dituzte idatzian, filosofian ere 4 orduko azterketa dute eta frantsesez egiten dute, eta gai guzti horietan ekoizten dituzten bai ahozkoak eta bai idatziak beti problematiken inguruan dira. Orduan, guk euskaran ezinbestean metodo hori aplikatu behar dugu edo hori landu nahi dugu. Eta gero euskal literatura, ze ikuspegi euskal literatura lantzeko, noiz egingo dugu, azken finean guk nahi ditugu hiztun aktiboak, baina beharko genituzke ere euskal sortzaileak ere trebatu. Eta edo hortarat bideratu beharko genituzke ikasleak noiz egingo dugu, bai? Eta noiz irakurriko dugu gozatuz, bai? Gero, beste erronka bat, segurazki Hego Euskal Herrian ez duzuena, eta da, gure komunitatearen historia, Euskal Herriko historia argik erraiteko noiz landuko dugu, bai? Hizkun aktiboak izateko, soziolinguistikaren kontzientzia hori ere behar da, bai? Frantses kurtsoetan ez dutena, eta hori ere noiz landuko dugu. Eta gero, gaur egungo jendarteari, aktualitateari, munduari, bai, bizi erronkei euskaratik behatzea, hori ere egin beharko genuke. Eta nola ez, jendarte hobe baten menturan, jendartean euskaraz ekile eta eragile izateko tresnak eskaini beharko genizkieke, euskaldun herritarrak sortu behar edo ezi behar baldin baditu. Orduan, sekulako erronka, bai, baina proiektu osoaren ardura argi da ez dugula bakarrik euskaratik eraman behar, bai, proiektua osoak edo komunitate osoak, hezkuntza komunitate osoak behar ditu
erronka hauei behar die erantzun, baina argi da euskara kurtsoetan ere hau landu behar dugula eta gu ikusten genuen gure buruak kuiatzaile pixka bat gai hauek aztertzeko. Fite, gure helburuak zein dira? Intza, bukatzen, bai, entzuten diguzu? Bai? Bai, ja, denbora aurrera doa eta labur. Bai, orduan erdia baino gehiago ez dut egin, baina, fite erraiteko gure helburuak eta hortan ari gara ikasgelako barneko programa propioak sortzen, izan ere, nahi nuen azaldu pixka bat, baina frantses programek ez digute balio, eta Hego Euskal Herriko euskara programek ere ez digute arrunt balio, metodoak eta edukiak ez baitira berdinak, Ipar Euskal Herriko historian ikuspegia ez baita azaltzen, beraz, erran nahi baitu gurea sortu behar dugula. Progresio mailakatu bat egiten ari gara eta batez ere ari gara gure ebaluazio sistema propioa sortzen, nahi dut ezagutuak, gaur egun ezagutuak izango ez diren azterketak diseinatzen, ari gara ez baxoa euskaraz, baizik eta euskal baxoa sortzen, erran nahi dut ze bat maila ebaluatuko duten frogak sortzen, gaur egun kolegioan sortu da, errango dugu, Euskal Brebeta, DBH3an, UEUk bide lagun UEU izan dugu eta UEUk validatuko duena. Frantses hezkunde sistemak ez ditu onartuko gure azterketa ofizialak, edo noizbait onartuko ditu, segurazki presioe aski egiten baldin badugu, baina bide hortan ari gara. Orduan, eta, garrantzia berezia eman diogu pixka bat saretzeari, orduan, harreman ezberdinak lortu ditugu eta sekatzen ditugu Hego Euskal Herriko ikastetxe ezberdinekin, aliantzak, UEUrekin eta bar, eta pixkat bide hortan ari gara. Ara, sentitzen dut, gehiago bagenen aipatzeko, baina ez noizue galderak baldin badituzue, erantzuteko ara eta beste batean,